auskane hon badero. Oain, balea hil eta repartitxuen geu. Oipia, urtu eta saltzeko. Ara gisa, katzetan pasau eta familia jateko. Bizarrak, korsiak etxeko. Eta mingaina abariantzako. Azurrak... Ezurrak ez, Ez tezue bale hori akabatuko! Ez ditxeura bako bale akabatuko! Zeintzea zu hori esateko, hemen daulai kapitainatxo! Ta ni mutrikoarra! Ni naiz kapitain pilotu! Zuzera kapitain pilotu! Neri enbiar zato beditxu! Ni naiz kapitain pilotu! Kapitana baina! Gure balia da bizixo! Ni naiz kapitana baina! Zuetzera kapitana baina! Gure balia! Bombilla bat eta bombilla bi! Amarradanok baliari! Eta ban, mutrikoarro! Entzun ondo, Entzun ondo! Santixo eune arte, Maria zaindu bihardeu, atxukalian danok! Hori da festetako gidarixa! Bale? Zaindu! Zer da zaindu? Zaindu! Eta hor... ¿Ese es gas? ¿Tú querés? ¡Bien! Aurten nahi izan deuna da pixkat premisu eman. Jaixetan, alde batetik jaixetan ikusten ez dana, baina hor dauana, lan asko txen doana, baina igual askotan ez duena ikusten da, dia gure herriko garbitzaileak, Eta nahi izan dixeu, aipamen txiki bat eman, gure herriko garbitzaileai eskertzeko etxen dauen lana. Uste dugu, benetako momentuak hemen eskerralde honetan dauzen gizon hauek diala, ze hauekin daben lana aurten, bizi guztia, baina aurten bereziki nik uste dugu miresgarria da. Txaloa berai! Bueno, besteik gabe, ondo paseo gaixak, aldameneko maitatu eta besarka falta diranei. Apa zuek! Ez dakizue ondo zein ilusio egin digun zuen aipamen eta mil esker. Bueno, ea hurrengoan zer egiteko kapaz garen. Denok gauzo lanean bat ikusten dugu.